Gaurko ekitaldia oso merezigarria iruditu zait, zati asko irakasten du. Ekitaldi oso berritzailea baita ere. Mugikorra azken finean erabili dugu ariketa interaktiboak egiteko. Mugikorra erabiltzeak ahalbidetzen du entzuleekin konexio asko hobeago bat eta bihurtzen du ekitaldia txarla bat ordez gauza zeharo interaktiboago batean. Zure ustez, zeintzuk dira trafiku istripu gehien atzat dauden zergatiak? Alkohola eta drogak. Alkohola eta drogak, oso ondo, Paul? Antes de abrir la puerta no mira lo que pasa en el cotillo. Niko, zoragarri, txalotza parra dut. Mi azken finean, esan duan bezala berritzailea eta originala baita ere, ez? Nola ez duzu inoiz ikusi, gauzak ulertzen eta berria denez, atentzio gehiago jartzen diozu. Iruditzen da, robot bat da, baina ere bai pertsona bat iruditzen du. Irudi, ere bai sentimenduak dituela. Ezer entzun, ezer ikusi, ezer sentitu gabe, batean zarata handi batekin, golpe nabarmen jaso eta errepidearen murotik bestaldera bota ginduen golpe horrek. ¿Cuál es la labor que desempeñáis en carretera? Bueno, pues como todo el mundo sabe, uno de los pilares fundamentales es el rescate en accidentes de tráfico. Zuen adineko kuadrilla bat baztetorrenela bizikletaz, eta batean norbaitera terpetik atea zen, oinez, eta horretik ere zuten. Gehien harritu zaidana izan du dira tasak, bereziki hildakoenak. Berrietan ez dutelako esaten tal kual zenbat hildako ondurien. Gehiago txokatu zaidana izan da azkeneko neska. Ez zara geratzen pentsetan, ez da egongo, da zure amaren hitzak eraitz harrapatuta hil egin dute. Berrietan ez duzu haitzen bizirik dagoen zatiaren bizitza nola den gaur, hori da gehien hunkitu nagoena. Hori, azkenean errepidean eta askotan ez du pentsatzen besteengan eta azkenean hori egin beharko nuke. Azkenean kaltetuta gu eta gaina beste batzuk ere atera daitezke. Gidatzen zaudenean, pentsatu behar dezula zure akzioek besteengan duten efektuan. Hori izango zen gauza garrantzitsuena ekitaldi honetan.